Zelan egin berba herri bati, non gosariko janak bomba usaina duen egunero. Gosaritarako bombak ez diren ezer, baldin bada bat ere. Herri bati non eriotza arnasaldi artean den gertatzen. Hala esan dit Mohamed el Kurdek, nik eriotzaz ez baitakit ezer. Nik ez dakit ezer, hemen nire gela aratzean nire aulki erosoan. Hemen Gernikaren herrian, gure herri kolonizatu eta inoiz kolonizatzaile eta berdin mendebaldarrean, milaka kilometrotara, kafea eta ehun goxoak aurren bat jolasean auto bat pasantean besterik ez da entzuten. Entzungo hor egin dezaket. Zergatik da hain erraza entzungo hor egitea. Genozidio bat milaka kilometrora ere entzun beharko litzateke. Nik ez dakit ezer. Baina gogoan dut Andrei Iurdin bat Parisko manifestazio jendetsuan. Zelan etorri zitzaidan eskuarteko kartelak zerrote zioen galdetzen. Palestinako genozidioa, euskaraz idatzita egonagatik nahiko unibertsala ez balitzlez. Zer eta esateko, ez da genozidioa. Ez da genozidioa zioen. Ez ozeanoaz bestaldeko politikari batek, ez ozta-ozta ulertzen ditudan hizkuntzetan idatzitako komunikabideek, baizik eta une hartan nire parean emakumei urdin batek. Ta zelan ez dela genozidioa. Zelan ez ez errefusiatu guneak ari direnean bombardatzen. Euren gorputzaz gain denak endu dioten, euren gorputza baino ez duten pertsonak direnean jopuntua. Eta gorputza ere ari zaienean agitzen gosea, polioa eta hepatitisa. Euren gorputza Gazako lurraren fruitua delako. Gorputz oro gorpu izan arte, ez dutelako lurperatuko Palestina. Eta zelan ez da hori izango, genozidioa.